Zer da zuretzat azoka? Negu eta Gabonetako partean, Durango aldean Euskalduna batu egiten dituen batu ditxo bat. Lehenengo aldiz da, Elkartzea kultura bizitzeko pixka bat elkarrekin eta konpartitzeko gauza desberdinak. Liburuek eta diskoak saltzen da bezen lekue. Pues da kultura, da ez dakit giroa, euskara, hori da. Niretzako, euskal kulturaren motorra. Kultura, euskera, nortasuna, umetzoa nagusiak, zer gehiago? Zer da guretzat Durangoko azoka? Urteroko zita... Elkargune bat, eta pizkanaka euskal kultura aurrera egiten duenaren nolabait seinalea edo argigorria edo berdea. Euskalduna topagune bat. Kulturan inguruan, baina beste gauza batzu daude. Azkenian, euskalduna topatzen garen leku bat. Euskal kulturaren gunea eta gainera lan berriak eta material berriak topatzeko leku egokiena. Euskal kultura bultzatzeko ekitaldi bat o proiektu bat? Euskara, listo. Bilgune bat, kulturarako bilgune bat. Euskal kultura eta musika ezagutzeko leku bat, eta gauza berriak atera direla, edo irakaskuntzan zer landu jakiteko modu bat, eta liburu eta diska berriak ezagutzeko toki bat. Urteroko bisita, euskal kulturaren topagune bat, eta niretzat urteroko bisita obligatu bat da Durangoko azoka. Kulturaren plaza, azkenean hemen biltzen da euskal kultura guztia, liburuak, musika eta aukera oso ederra euskaldunen kultura eta erosteko eta kontsumitzeko. Lan pila! Euskal kulturaz gozatzeko gune bat. Guretzat Durangoko azoka da, etortzeko eta ikusteko liburuak, erosteko, ikusteko guri gustatzen zaizkigun kantanteak eta horrela. Euskeraz dauden CD-ak eta liburuak gehiago ezagutzeko eta.